Mm. Huh. Ea, ondo gorde zaidan. Etxean bakarrik. Oso ondo. Windballera joan nahi, boi. Jo, animazioa eta dena. Zikoinak eramanda bezala. Tokia da. Nahi dudanan itzultzeko izango da. Zer da, beste mazmorra moduko bat. Soinurik ez. Hor bada zerbait. Beldurri gabe. Beira. Arauzin, bueno, arauzin ez dara, esnatzen. Hau izango aldaba. Aizea ekartzen duena. Oda dena. Oazen ba. Hau zen dena. Colorado. Segurako vuelta eman du. Tijera, zer moduz. Zer moduz. Ondo arratsaldea. Ni oraintxe bertan sartu naiz. Hasi gara ja, astetxoa. Ni ondo. Goizean laguna eta bere alabatxoarekin eta arratsaldean gurasoekin. Hauzi gera. Bai. Kamillo. Noski. Guazen kamilloa egitera. Eta orain bat erranik pixkat. Guild Wars era aritu naiz, rato bat. Baita ere. Bazkaltzera juna horretik.
inventarioa mugitzera pixa eta ber ze gauza zeuden saltzeko eta bar. Stop over. Arratsalde ona, oko, zer moduz, ongi etorri berriro. Zer moduz zure eguna? Ba, hemen ez dago ezertxo ere egiteko. Deskantxu momentua da. Aupa estainu zelan... Eguna, ondo. Hemen ez dago zer egiteko. Itzuli barko dut. Ba hori kontatzen ari nintzela goizean pixkat Guild Wars bira jolastu naiz, oroitzeko urteak ez nintzela sartzen eta bertzer inventarioa saldu eta lortu ditut gauza pilo bat eman dizkidate azken 8 urteetan sartu ez naizen sari guztiak. Eta oroitzeko egin dut historiako zatitxo bat. Safariun. Bai, Safariun mera jungo era. A ber, bertan zer dagoen. Eta hori, etorkizunean Guild Wars bi partida bat hasiko nuke, hasieratik, hutsetik, jendeak ikusteko historioa eta bar. Eta mundua esploratzeko, iruditzen zait bastante interesgarri igual ikusteko. Sahara! Sabana! Hemen utzi darra nauzu. Safarium. Zer gertatu da hemen. Animali piloa zegoen, baina hemen gertaerak zeuden. Simon errinozeroa. Kameski Dordoka. Neo Leoia regea. Gertatuko zitzaien. Inori ez zaio artea jola. Kameski. Gainera Kame Dordoka da, ez? Japonieraz nahastuta ez baldin banago. Bira. Kameski. Kameski gure laguna. Dordoka motela gainera deitu du. Ara. Stardew Valley. Zertarako da. Fast lifting of courses. Fabring badaukat, Geo. Grasping. Gauza asko balio dutela. Diru aldetik ez, baina magia kentzen diate. Ez dakit zenbat
merezi duen dudan gutxiarekin. Bazpa. Nik uste dut besterik gabe kanporatera hartu dela eta hau polita egiteko bakarri dagoela. Edo agian etorkizunean butzeatu daiteke. Sabana. Zue! Nola zen gamera edo nola... Bai ez, gamera da, hori egiten duena Godzillaren serian. Eskerrak igo dezakedan hori. Horrek zer esan nahi du? Txai hauek. Hemen ez dirudi ezer dagoenik. Hemendik akaso. Igual etxaiak aldatzute, hau patazio zer moduz. Ai, berriro ere. Ea zer dian. Rainfall Altars. Relikia zarrak aurkitu daitezke zuen. Udako maratoia tokatzen da. Bai, Earthbound eta hau ziren azkenak eta Earthbound nere kabuz pasa dut. Oso gomendagarria jokua. Baina ez nuen zuzenekoan egin nahi. Excel magikoak ala dio, bai. Gero ikusiko dugu Excel magikoa, nire duzu. Lau shaman kontrolatzen zuten eguraldia altar bakoitzean. Gero edukiko dugu ba. Lau arima biltzen direnean
euriaren rituala hasiko da. Ark, mesez, salbatu gure jendia. Ostra. Eta hona ezin dut digo? Inoraz? Akaso gero? Beste toki batetik edo? Mendik ez zer orduan. Kasu hemendik beste bi bilatu behar ditut. Beste bi harima. Epa, hementxe badago bat. Altarrera iritsi, baina hauek zuntzitzeko aukera gongo da, ez? Hori ikasi beharko dut. Edo horri buelta eman, edo... Lau, ez da? Oiek izango dira. Hori edo gaizki ulertut eta lau altare daude. Arratsalde hon hilarri izan moduz. Nola dijoa gure igandea. Ea lau txamanak hemen dauden, edo lau harimak hemen dauden, bai altar bat, ustut lau zirela. Nola, sekulako boterea sentitzen dut. Zer musika polita. Eta? Ze efekto polita. Benetan. Oso guapo efekto hori, Bai... Kronotiken guatzen dit pixkat, igual bai. Bai, ba. Ba hori, bilatu behar ditugunak. Defentsa, botika. Botixua.
Ba, hemen orain nagon tokian, Safari Land, ez dakit nola ditu dion. Batzutan euria egiten du. Orain egin behar dudana da, 4 aldareak aurkitu. Eta bertan, ez dakit gauzatxoak egin, hemen harimak aurkitu behar nitun. Eta hemen ere 3 animali garrantzizko daude. Errinozeroa, dordoka, eta lehoia. Eta gelditzen diren 3 aldare horiek. Aldare edo altare? Mira, hemen ez dago ja da. Pixel artaren gailu artistikoa, Neo Geomase biletetako zan baita. Hori pixel artean gailurra iruditzen zait. Aldarea. Sticker. Zer da hori? Neo Geo... Nik uste dut 32 bitekoa dela. Ez naiz oroitzen. Baina, bai, garaikoa da. Ez dakit, animali horiek onak omen dira. Baina agian, gaizkiak jota daude, ez dakigu. Zer gertatuko den. Baina agian bai. Borrokatu behar da, resto egongo gara. Borrokatzeko eta tokatzen dena egiteko. Zuiztek jaten emango zieten eta gaiztutu dira. Zebete dago debekatu animali jaten ematea. Arrazoi. Beira, hemen dago bat, seguraski. Bai, hemen antzematen da. Zuaitz hori hilda dago. Hemendik sartzeko tokiren bat egon beharko luke, ba? Hementxe... Nola erdinetan da zeona? Beste bat... Dordoka? Ez, imaginatut ezberdinak izango direla, horiek dortoka izua dira. Esan nahi duzu... Zuaitza, bai, zuaitz hori sikatuta dago, lehortuta dago.
Honek esan nahi du alde hau defentsa, potixua. Zati lehorrera iritsi dela esan nahi du. Hau? Hemen ez dago zer? Gero igual urez betetzen denean. Arraro. Haizearekin erori daitekela dirudi. Holaxe. Hemen zegoen bestea. Eta uste dut arima bakarra falta zaidala. Ha! Ei. Animalia erratu aita da. Bai. Hau izango da bestea, baina nik 3 bakarri dauzkat. Laugarrena faltan. Nik egon galda. Hei! Barkatu, daki momentu abizi behar dela, baina esnesarekin aritu zerrekin jarraitzeko asmo duzu. PC-ko MM horrekin? Ez. Ez. Demon Souls. Super Nintendo pasa ondoren, Demon Souls. PlayStation 3. PC-ko MMOa Guild Wars pixkat aurrerago. Probatu nahi nun nekoan pixa mono jolasteko berriro sartzeko historiatxoren bat egiteko eta bazpa esan nun, aber zelan dijoan zuzeneko txoa egiten badut, aber ondo dijoan jokua, aber ondo funtzionatzen duen eta bar, eta hori da. Ez digu efektoa oparitu, lehenko efektoa oso polita zen. Baina tira, bai, PlayStation 3-ra, Demon Souls eragoaz. Datorren Terranigma ondoren Demon Souls. Izan ere pixat tonto jartzen baldima naiz, Super Nintendo oraindik jolastu nahi nituzken jokoa badaude, baina ez zerrendari emango diot lehentasuna, eta PlayStation 3. Pakoren de abruzko arima ortopedikoak alaxe da. Gainera nik uste publikoa da Demon Souls eskatzen duela. Urteak dira Demon Souls eskatzen eta emango zaio eskatzen duena. Ez ala. Ez alda bada garaia. Ezin da hartu, pentsatzen hartu zitekeela. Hemen beste bat. Herriak demons nahi du bat. Demon Souls. Demon Souls. Ala ze demonillo. Mendik ez naiz etorri ez da, o bai? Bale, 3. Etorri berria, naia. Zerte izut ni hasi nintzen oin dela gutxera motibata eta se me bajaron los humos. Egia esan barroa dut, nik erosi nuen unean pixka jolastu nun eta lehenengo bosa garaitu nun.
Ez dut oso ondo oroitzen, bino lehenengo bosa garaitu nun, eta hor utzi nun ze, bai, kontrola etzen niretzat oso atsegingarria. Baina tira. Nik uste dut oraingoan esportzua egingo dela. Hemendik ezin dut inora joan? Akaso gero? Bai, a ber, ezitean txarra iruditu kontrola berez, Gauza da, ohituan nagoela, ez dakitaz, horrela, ez da horrelakoa, baino, borroka irudimentxotako akzio jokoa, azkena jokatu nuen irudimentxotako akzio jokoa izan zen Bayonetta. Eta Bayonetta kontrolatzen da oso ondo. Eta gainera, beti berdin kontrolatzen da. Baina Demon Souls, dependeta zer... esango dut. Zenbat pixu dara mazun, oso desberdina dira, bai, oso desberdina dira. Esan dut, dependeta zenbat pixu dara mazun, kontrola ezberdina da, ezberdin jotzen da, trikiti trakata, bueno... Eta, bueno, nindula gehiagi konbentzitu. Demon Souls txata daukana. Trikitixa, oso. Demon Souls txata daukana, nola? Igual zu ikust... Zer dio emakume honek? Erotu, igual zu ikusten berri motibatzen eta berri zeltzen dio. Bizkazatu eta nago Soulsekin azken urta bat da gogorran ondorioz. Bai, askotan aderituztera. Pandero beti. Hau zer? Benetan. Musol txata daukana, ez dut harrapau, nik ez da ere. Life Potion. Eta gemak. Ez dut jakin nahi ezer. Gemataz. Inork ez da harrapatu bate. Antonio Martínez eta aurrera beti, hori bai. Antonio Martínez bai. Hemen bestea. Uste dut bakarra falta, Hei, maia zigo naiz. Baina txatana ez dut harrapatu. Antonio Martínez tijera, zuzentzea izan eta esun aldatu nahi, orduan horrela utzi dudala. Bale. Eta baina zer esan nahi zenuen? Hala, pikutara. Aztu dezagun.
Hala, berriro. Nik esango dut tontakeria zen edo ez. Nik epaitzen dut tontakeria. Gora edo bera zen? Bera. Ez da goratzen ze guztu hitzaiten sartu dira hemen, eta ez dakit egia esan, jajaja, jejeje, jujuju. Eskerrak musika ona den. Bo, joku ere ez dago gaizki, Erdi puzzle eta bar. Erraxak, baina tira. 3. aldarea. Eta gu hemen aldarte honean. Aldarte honean. Aldarte con lo que tengo. Hau bai, ez nagaiu musika. Igual bai, Eta ez zu jartzen dituzun horiek. Hemen ireki da tokia. Hau hasiera da, ez? Hemen, hau da Jon ezin ez duen tokia. Luck Potion. Jartzen du Stormcloud Blood. Blood the Sun. The Sun. Blood edo Block. Hau hasiera alda. Honek hitz egiten zuen. Bai, oso ondo esplikatu didazu, baina ez dut zertarako behar, esan didazun guzti hori. Zue! Hau bat zue. Hau beroa. Hasieran hau berriz ba.
Urtu gabe bonbon. Bai, ba. Adibili, igual bestaldera ezin duen pasa. Orain bai. Mendik irteten naiz, mendik betik. Txat honetan, maitasun jarioak ez dituzela falta. Hemen ez dago ezer lehen bezala, ez dago ezertxo ere. Arauzik nahi dituzu errepian egin daitezke. Kotxe baten gainean egin errexago da. Ez, kotxe baten gainean. Hau lehenengoa da. Toki berera itzuli nahi. Hau bigarrena. Kotxe baten gainean, saiatu. Arrautza frigituena esaten ari naiz, ez dakit zertaz. Ez dakit ze pentsatu duzun, ze zikinkeri pentsatu duzun, baina... Arrautza frigitea esari naiz. Ah. Nola jo behar dut orain ez dakit. Ez dut beste zonalde lehorrik aurkitzen, baina lau zirela esan didate ba. Hau da, 3. aldarea, Altars 3. Eta beste da falta zait. Señora. Beste alderon, eta zerbait aurkitzen dudan. Hau, bigarrena zen. Galdu naiz. Hobena izango zen plateratu zilurra 10 minutuzeo kalean eta gero horrarutza gota, minutu baten listo jateko guztiz. Abel, son truquitos mi gente. Mapa. Ono izte esan nahi du. Zue. Hemen nago.
Honek zer esan nahi du? Bote guztia zapaltze ditut eta ez du ezer egiten, orduan. Ez dakit zer esan. Arratxalde ontzital zelan bero egiten alduan Bermeo aldetik. Hondartatik bueltan, ondo. Ba, hemen ez dago ezertxo ere, Guztiz galduta nago. Hondartza ez, baina zital bai. Bani hemen nabil azkeneko 5 aldare aurkitu behar ditut, 3 aurkitu eta laugarrena batek daki non ostra dagoen. Hemen bisitatu ez duen zerbait bada, baina ezin dut pasa. Boi, niretzat bai. Etorkizunean bate daki, baina nire zerrendako Super Nintendoko azkena. Bai, segurazki baiet. Zerrenda amaitzen detenean. Zerrendako azken Super NESeko jokua da. Eta gero PlayStation 3ko 2 joku dauzkat, Demon Souls eta Splinter Cell Blacklist izan daiteke? Eta horiekin goitu, Demon Souls eta Splinter Cell. Eta zerrenda maitze detenean igual emango dit beste berriro Super Nintendokin jartzeko gogori badut, ba, haiko naiz. Bertan adibidez Kirby Dream Land 3 dago. Eta hori jolazta gustatuko litzake. Baina ez dago zerrendan. A ber, ze broma dau. Zaldut bisitatu dena ba. Hasierara itzuli naiz. Bai, berez. Ez dakit zer den, ez dakit Excela den edo librea den, justo kalkulo hori. Zue? Leheno hemendik etorri naiz, ez? Eskubiko bidea hau, adibidez.
Gure hirugarrena da, hirugarren altarea, eta nik hemen amaitu dut, hemen galdu gera. Eta hemen ez dakit nola jarraitu. Eta ni saiatu naiz bera geizten, bino bera ez dago ezerrez. Hemen dikzela pentsatzen nuen. Eskalatzeko zerbait. Ez dakit non. Doble galdu. Apurtzeko pareta. Paretoren legea. Ezin dut beste aldera pasa, ez dara? Koidikan juteko aukera izango banu. Hemen bera hasiera berri. Bani nahi detena da. Aukera balego, hemen eskoita. Hemen. Igual ez dut hemengo dena bisitatu. Hau berri alda. Berria dirudi ez? Zati hau ez dut ezagutzen. Hemendik zen itxu nengoen ez galduta, itxu. Itxu. Trakata. Ai, ama. Jainko paganoa. Garesti. Ez pata dantza guztizkoa, bai. Jainko frakasa bala. Segak botatzen dizkidenak. Ez dira zer kentzen. Ordaindu pagano. Frakaza bala deitu diozu, baina frakarik ez dauka.
Hemen segak bota eta bota ez da bilbesterik. Azpa, bizitza pixa gehiago. Zema geratzen dizkit, bost? Segi sega botatzen. Akatu dut? Hil alda. Ha! Ala dirudi. Parre egin du pixat. Ai, ama! Doako erasori zer? Bai, azarbetu da pixkat. Bada naizela iristen. Asko kentzen dit horrek, Joa, baina zerrik askotazio, baina geroz eta gorriago. Gorriak ikusten ari naiz. Bai, ez diot. Horrek asko kenten du, Gutxira, lidu nahiz hor. Doble paliza. Defentsako potetxoa bai hartu dut. Bueno. Zenbat bizitza gelditzen zaio, dena gorri dagota.
Zenbat bizitza dauka honek, horrek ez nago ikutu, barkatu baina horrek ez nago ikutu. Otisekoak igo gaioa konpontzera arte. Ez daukat zer eginik. Gataz, katakaka. Korona ez dakit, ni llorona nago, Negar batean. Horrela gehiago kentzen diot. Aupa norbait. Heriotza. Heriotza. Zoholik. Gaizkatakaka. Oso gaizkatera da dena. Beri gaizkiz. Norbait agertu da, eta heriotza.
Dauzkat 22, klaro, orain ulertu dut. Hori da, claro, eduki ditzazkedan magiak. Hori da. Total, azkenean bere aurrean gaizki gelditu naizela. Garaite zinaren aurrean. Denok izan nahi dugu norbait eta bizitza hontan. Bintzat badaki jadan onden. Eta orain denarekin goaz. Guztio gara norbait. Ez norbait, erakutsi guztu zure trukoak. Zer da falta zaiguna? Zer da ez duguna? Beno, itzuli zaigu Super Nintendora Sega erabiltzen duena. Jakin nahi nuke zenbat bizitza daukan zerri honek. Paganoen... Paganoen jaikoa. Zenbat eraso egin ditu ja. Orain notiz.
aurkezpenik gabe eta dena. Ez lehenkoan doan jonau baita ere. Belarrondokoa. Geizten den bakoitzan lau bakarrik entzen badiot. Belarrondokoa baino gehiago behar dut. Hor bat baino gehiago eman diot. Jeitsi, koldarra, jeitsi. Hola, bai. Jeitsi, koldar hori. Atoz, zona bera. Muxukatua izatera. Atoz, muxukatua izatera. Zaude, maitasun faltan, eh? Tamalez, ez, edo kentzen dionez. Espata xume hau. Baina bea, orain oroitu naiz. Stikerra da. Ez da gizela den stiker, baina... Horpegian itxatxiko diot stikerra. Amar kendu di horrek, igual horregatik izango da. Ez nintzen honena erabiltzen ari. Atoz, jetxiona. Sticker. Kola pixkat, lekeda pixkat. Y ya verás como le queda la cara. Poco le queda. Atoz. Lehen kendu dut zeren suntxitu behar nituen harri batzuk eta honek ez ditu suntxitzen, bez? Aurrekoak suntxitzen ditu. Eta berriro jartzea aztu dut nonbait. Honek askoz gehiago kentzen diota. Atoz, jetxi. Eta laugarren mailan igo naiz. Ikusi alduzu inoiz. Igo gailuan jetxi eta maila zigo. Bera jetxita, maila zigo. Ikusi alduzu hori inoiz. Men, doble maulorren kanalean bakarrik. Beno, animali guztiak salbatu ditugu. Nonbait, hegaztiak ez dira animali bezala hartzen. Hauek animalien zelulak izango dira. Otislanik gabe geldituko zarete. Mira, animalitxoak badatoz. Elefantea, gorila, zentauroa. Beste elefante bat.
Intsektuak ez dara. Nork nahi ditu intsektuak, ilargi? Gauzarri garri gehiago ikusteko, suskribatu. Ona, bira. Hor dago, errinozeroa. Ezin dut hitz egin, errinozeroari. Errinozeroaren ipurdian sartu nuen aurpegia eta zer aurkitu. Hemen sartu behar du. Kiwitxoa. Ha! Izakirik ez duke egon behar. Hori ez da garrantzizkoena. Begira. Horrela ez dire hain beldurgarriak egia esan. Min egin horri mugitu nahiteke. Hemen dago Mufasa. Gure erreinuan gonbidatua zaude. Zuen atzetik ala albotik jumonez. Bueno, zuen atzetik badezua gonbidatu non zutelako. Ea, zer duzuen niretzat? Lame. Oso ondo. Neo. Nire izena Neo da. Smith agenden aurka borrokatzen dut. Ez du izenik. Matxismoa berriro ere, ez du izenik. Ni naiz Neoren emaztea, eta punto. Tera ez dut ezagutu. Ikusiko dugu bada nora garamatzan honek. Akaso kanpora edo... Dordoka faltan. Hemen egongo da, izango da Dordoka. Bakean utzi dazu mesedez. Vale. Kitkeo, Chiruliruli.
Pentsatzen un pikutara juntzela jokua berriro. Ez dut ezagutzen, abeslari hori. Horren oroitu naiz, hemen alboan baneukala beste... Ez dut asko galtzen hobeto. Bueno, hemen bai ez dudala asko galdu ez ere. Ba, kainoi eruntz joan beharko naiz. Esan dutenez, kainoia onuntza dago, ez? To the south. Hau da, kainoia. Eta hemen dago, Mufasa. Mufasa ez. Nola izenazun... Lehi bat honetorri da, duela gutxi. Hemen eroriko naiz. Agur, mundu krudela. Pixka Goku hemen, uste dut eskar. Ez, gaiztoa ez, aurra. Simba, hori da, Simba. Bea, non dago Simba. Eskerrik asko ni salbatzeagatik. Uste nuen nire amaiera zela. Arazorik ez, baina begira oso gaztea zera. Zu bakarrik hemen. Ez duzu beldurrik. Lehi guztiok pasar dugu test hau. Eta aitak dio, ez dagoela, ez duela balio bizitzak, ezin bagera pasa. Oso, bai, neko diktadore bat esango nuke dela ez erregea. Bai, nerekin etorri lasai askoan. Nik dena esploratu nahi dut, txolin. Ez da inora. Dau? Ez da inora ez dara. Hau da, honengatik kendu dut eta beste ekipatu dut. Ez, txoralda. Ez dut zertan ez dut suntxitu behar. Mugitu besterik ez dut egin behar. Ze animazio zerri izan da hori? Ze oso... Oso motela omen naiz.
Hemen ere. Dago ezer ez. Lehen osuntxitzen ninduten horiek, baina orain. Haizu, nerekin zoazela. Txolin. Txotxolo. Txoralda. Ostra, bizitzaren du dio, hil daiteke? Aitaren gatik izango balitz hilko litzateke bai. Zein da motela orain. Ze kritikoa, 200 luze. Hemendik ez oga zinora. Motel dabil. Zein da motel orain? Chiquito, mendator. Igual ez da hilatu. Izan daiteke ez dela hilatu. Ez hemen dago. Menudo paquete. Zazu altzera, urrengo errega izan behar duena.
Bai, ba, lehoiaren aita txito. Ta motela dituna uneri. Ausardia eduki behar da. Ai, txikitxoa. Loi bada. Gaur egungo NPC-ek ez dute respiraturik. Ai... Bueno, aitak ere ez zuen nahi. Ez. Ez ba. Ba, ez bada. Hemen ere. Ezertxo ere ez. Bazpa. Bueno. A ver, zer esaten didan. Nola, wow, hemendik etorri zarata. Nahi eta nahi ez. Horren bai. I sense a monster. Mario Party. Sí, de repente. Zer da.
gure muk. Zer egin behar dut? Ah. Zenba bizitza daukan mukek. Hilda. Ah! Orain ze, barkatu. Banekien. Ha. Elon Musk. Hori ez da egia. Benetako lagunak aurkitzen badituzu. Lehoia borrokan ari da. Nik ez dut ezer egin. Agian muk pixkat sufritzen ari da. Barkamena eskatzen. Ez dut gezurrik esango oraingoan. Barka idazu. Mesedez sinetxi. Akatu ezazu. Akatu ezazu. Ei, ondo zaude. Uste zenuen akatuko nindutela hain azkar. Lortu dut. Monstro hori gainditu dut. Zer da hori. Star Stone. Ai. Ze klasikoa, Dena zuk egiten duzu eta justo azken momentuko zera bat beste batek egiten du eta pentsatzen dute dena egiteko gaitasuna daukatela. Nik egin dut lan guztia. Zuk ez duzu ezer egin, haurtxo.
En fin. Ha! Eskerrik asko, leimengatik. Animaliak informatuko ditu zure torrerarengatik eta onartu Jesus presente hau. Lagunduko dizu zure bidaian Niaosen Pang. Ze hortz da, hori? Kolmillo, letagina. Baina orduan testa pasadu nerekin izan baldin badere, bueno, Euskal Oze gezur kontatu dion. Guztiz ez urteroa. Ez dago zer. Arabia. Indus. Eskerrik asko Lein printza geraltzeagatik. Ekin neok esan digu. Zubi bat egiteko. Errinozero zubia. Ikusi alduzu dino ez errinozero zubia? Ba, hementxe dago. Historikoki egia. Diru gabe gelituko naiz. Txiruriruri. Txiruri. Zordu dugu. Bueno, oraindik 6ak. Errinozero musika taldea ez zubia ez, hementxe dago, Errinozero zubia. Hau zerra, India. India izango dago. Errinozeroen zubia. Tibet! Barkatu. Eklemata. Non dago eklemata? Ez dakit zer den eklemata, bino elur honekin ezin aklimata. Hau eklemata. Gizakien harimak hemen daude lotan. Eklemata zer da? Uzbekistan, edo lago zerbait?
Dice da Sasquatch. Yetia. Mira ura. Zer hori. Yetia. Yetia bihurtu daiteke laguna edo etxaia. Bira, termak. Yetia konten dago. Esan behar diazu Pokemon gusten? Hot Spring termak dira. Zer da hori? 25 gradu zentigradoratara behintzat dauden termak ura. Gainera, sustantzia inorganikoak eta gasak izan dituzke. Eta, minak sendatzen ditu. Gustatzen zaitago asko irain bezala. Ez zaude nire liga intelektual berean. Erabildezagun gehiagotan mesedez. Ez zaude nire liga intelektual berean. Bolita. Kontrolak aldatu ditut. Mugitzen naiz gaizki. Aldatzen zait kontrola. Aldatzen bazit alderantziz, ez zait apola, zen moldatzen naiz.
Ah! Baina ezin da izendatu honekin. Nesmiari nik adina egurra eman dionek egongo alda Europan. Ez dakit, nik ezagutzen dudan jendea horrelakoak erosten ditu eta ez ditu erabiltzen. Ez, oso klasikoa. Bai, erosi dut, ez dakiz zer, dago super guapo, ez dakiz zer. Eta gero, ez dut erabiltzen. Baina guztiarekin gertatzen da, Zenbat jendek erosi du ez dakiz zenbat, kontsola, eta ez dituzte jolasten. Esango dut, baina beti berdina esaten dut. Gamer hauntxiko... Ezin dut bultza? Beste aldetik bultzatzeko da. Gamer hauntxiko taldean sartzen baldin mazerate. Zenbat jendek erosten ditu kontsolak, Steam Deck eta ez dakiz zer, eta batzuk ez dute ezertxore jolasten badaude. Steam Decka nahiko arrakasta dauka, hori esan barra dago. Baina badaude askok erosten dutela kontsola txino hauek ez dakiz zer, dituzte ez dakiz zen joko instalatuko diot ez dakiz zer, eta instalatzeari amaitu ondoren ez dute berriro jolasten. Batzuk bai, askok ez. Agian ez da hurrengo joateko tokia. Nik ezagutzen dut baten bat baita bai. Neri igual joko sueltoren batekin gertatu zait, edo ez diezkiot nahi aina ordu sartu, edo auskalo. Baina bai, Super Nintendo Minia jolasteko zemanekin behintzat zekarzkien jokoak pasako nitula. Apala jokuz gainezka eta ez direnak jolasten. Zenbat joko dituzu Switch biantzako? Sikiera Switch bateko jokoak dituzuna pasa dituzu? Kontsumismo edaturik dagoela? Kontsumismo burugabea. PC Vos de pisapapeles. Ez naiz, dice. Lepoa akarri duten kontsumistak. A ber, azkenean nire dela ere pixkat hortik datorrez, zenbat joku erosi nituen gaztetxoan nintzenean, dirua edukitzen hasi nintzenean eta bar. Zenbat joku erosi eta ez jolastu.
Egia, esan beharra dago baitaren nire jokuen gehienak, dauzkadan gehienak multijokalaria direla, lagunekin jolastekoak. Beti azten zait hori egin dezakedala. Orduan, joko asko... Gonbidapen bada, izan edek, Zeo, no? Bai, joko multijokalari asko ditut. Eta ez dira inbeste pertsona bakarrarentzako single player direnak, baina desente batzuk baditut. Hemen lehengo Snowgrass zer da, betirako objektu bat edo zer da? Oso ondo. Baina hori, horrela sortu zen pixka bat baita ere, arrazoi berdinagatik sortu zen pixka bat nire Excela, ez? Oh, zen azkante. Hori nun espero. Eta bai, gonbidapena da. Gamecubeen urrengoan. Gamecubeen joko desente ditut horrela 4 jokalarirentzako. Ice Suit. Aizu. Suaren aurka babesten du gainera. Yeti. Du laguna, oren laguna, torri nirekin.
Beste aldera botako nago, ezta. Bai... Hala ba. Jatorra jetiak. Jetu zabe. Hori zer da? Hori zer da, bizitza gutxi daukadalako? Eguneko 10 baino gutxiago daukadalako? Nintendo NES Mini daukat, animatzen bat ziren abisatu dutiko ditu. Ez mando bakarra hori da arazoa, baina frogatzeko zuzenak egiteko batira. Bazarete. Nire kasuan Super Nintendoari NESeko jokuak sartzeko aukera dago. Baina esan bezala, lehenengo nire zerrenda. Eta gero, zate dizuete, badaude joko desente zerrendatik kanpo daudenak, nere garaikoa baita ere ez, pixka garai hauetakoak atentzioa deitzen diatena, esakit horrela esaten den. Arreta deitu edo. Super Nintendo adibidez esan dizudana. Kirby. Kirby Dream Land 3. Nintendo 64an ditudan ez gain Shadowman, zakit Tonic Trouble. Operation Winback. Maiaz digo da. Eta PlayStation 3a segurazki pirateatu egingo dut. Eta horrek esan nahi du joko gehiago izango ditu dela eskuragarri. Ara, bira Aries. Ez Capricornio barkatu. Beste bat pirateatu dezakezu. PlayStation 3a? Bai, zeba. Harrapatu da gaude, dio. Ibili zaitezke? Arazorik ez. Hori da, izpiritua. Zurea, niria ez dut pirateatu orain dibino, piratatzen dudanen esango dizut, aldudan edo ez dudan. Nirekin etorri zaitezke? Hoi noski. Ez dut gauza. Capricornio 8... ez omen dabil. Nire... senarra. Gaizki erori omen da. Ni ez nahi zure senarra izango gehiagoa. Zer da? Zer gertatzen ari da? Gaua dator. Ezin dute zer ikusi. Ai, movidon ez.
iluntasunak ez dit beldurrik ematen. Eginda nago, iluntasunera, beti bakarrik egin bizi izan naiz, beti bakarrik. Bizi daudenak iluntasun alde batera uzten dute, bakarrik egotea ez dutelako atsegin, o beldur direlako. Horregatik bilatzen ditugu bikotekideak eta aurrak ditugu. Mundu guztia aurrak izatera, bakarrik ez egoteko. Uste nuen aurrak egitea proposatuko zidala. Hauntzak. Bueno, ona etorri eta nik bero mantenduko zaitut. Memoria ekartzen izkite. Gure hauntza L-erengatik aldatu dugu nonbait. Noiz eta hauntz batekin adarrak jarri, zure bikotekideari. Noiz erdia tiroako. Gozari itxo, bai, hemen gozalduko duena bere senarra da, noski. Horregatik jan dezaket. Ni hilko banintz, bat gutxiago. Veganoa horreintxo bertan. Indartxoago bihurtuko behar duzu. Beno, jakin dezazuela, bakarri sentitzen baldin bazara, nik gaitasuna daukat eskalatzeko. Zure bidean horrelako muroak aurkituko dituzu? Inoiz ez dezazu amore eman. Zu ari zera amore ematen, ez ni? Ondo banoa, hemen zu utzita. Beno. Ez da zera txarra. Irakatsi txarra, ez da. Ez. Gauza batzuk atzean utzi behar ditugu eta aurrera jarraitu. Min ematen badigu ere. Eta zuen senarrak jan. Hori da garrantzizkoena hemen. Senarra jatea garrantzizkoena. Hemendik jaitsi naiteke ez.
Kontuz indigestioekin batzuk hori eragiten dute. Zenarro batzuek esan nahi duzu? Vale. Senarrikoa dut, etorkizunean kontutan edukiko dut. Se narra una historia sobre maridos. Hemen ez dago ezer. Ei, hau lehen ikusi dudana. Beste bizitza puntu gehiago. Ui, hauek ezin dut hartu. Eta hau ze? Ezin ditut bultzatu, ez da ere?
Ba, ez dakit, esango nuke hemendik etorri naizela, ez? Nahi zergatik ez dut itzuli? Ez dakit pixka galdu naiz, Ez dakit exactamente nora jo behar dudan. Ez dut oso argi ikusten. Eta mapa hau batek daki ulertzen eta interpretatzen egia esan. Noiz esan nahi du, ja, hemengo guztia lortu dudala. Hemen zeu zer falta dudala, hemen nago, hemendik atzera, hemendik bera jun behar dut, hemendik gora jun behar dut, hemendik o hemendik. Behera zen eta, Jesus, no. Itzuli egin nahiz atzera. Eta nola jakin abalantxak zeu zer egingo lukeela. Bale. Hemen, zerrez. Abalantxa. Arantxa, abalantxa. Gora. Mendian zehar. Zin nahitake digo, dirudienez. Dirua besterik ez. Interesik ez dugu. Beno, dirua nahiko eskasia da egia. Nahiko Stardew baditut. Ego saiatu naiz baina gastatzen, baina Stardewak dira madarikazioentzat. Beti ondo datorkit madarikazioaren bat kentzeko. Hala, kanpora denak. Gora ez, salbo batera, ez da ere. Argi dago, ba, nora joan behar dugun. Honek. Ipurdi dantzari honek guzten badit behintzat. Tuerkina egiten. Ara. Erorien naiz ba. Aurrera eta aurrera.
Venga. Hori izango da jeisteko, ez? Gero, oroitzen baldin manaiz. Bai, bizitza jaisten denean eguneko batetik. Hiru bakarrik gelditzen zaizkit, Nora baita iritsi da. Shadowman.
hil zaitez. Dark Morph. Ark. Iritsi da gizakiak berpizteko unea. Gizakiak animalia marabillosoak dira. Teknologia sortzeko abileziarekin, baina ez dakite zein boteretsua den haien boterea, zein handia. Haien meziketa gidatu behar duzu. Egipziarrak zer dau, o ez Nepalia zer dau. Je ne sais pas, in Nepal. Lehengo loretxoa. Sprite hori ez dugu ikusi. Hori zer da, new bat. Animaliek loretxoa jate dute. Orain gizakiak animalia jango du. Ez, vale. Vale. Egaztiek beste animalia jaten dituzte. Txitaka hartzen dira, munstroek dena katzen dute. Gizakiek munstroak akatzen dituzte. Edo akaso arkek munstroak akatu ditu. Eta konortea galdu du. Zer esan nahi digu historia honek? Kontu eduki txoriekin. Uste dut. 3. kapitulua. Geniuaren berpiztea. Baina genius zer esan nahi du? Geniua berez? Ez, genius da... Genius esan nahiko du... pentsatzeko habilidadea, ez? Bizkortasuna edo... Lehenengo gizakiak. Kumari jaunari esan beharko diot. Mugitu. Ez mugitzeko mikulo, gero arte. Lasai. Ez du liderrerik. Lord Kumari. Osea, liderrik ez dugu, baina Lord Kumarik... En fin. Lucky, hobeto. Lord Kumari barruan dago. Zer edo nor da Lord Kumari? Lasa. Badian naztu naiz eta Lord Kumari hemen alboan zegoen. Zer edo nor da Kumari. Kumari naiz, azkenean esnatu zara, ark. Norak izun ere izena. Lasan, lasai. Deskantzatu beharko zenuke, hemen ondo gaude, deskubrituko duzu, zer egin behar duzun segituan. Ezin duzu animali eta
Eta landarekin hitz egin, erabili hau ni inbokatzeko. Tenshin Khan, Master Mehu, iritsi da. Badakit, dio. Kumarik dena dake. Mehu. Horreko kumarirekin zera du. Mirariak eta eziketa ematen du. Nik gordetzeko puntua behar dut, Kumarirekin hitz egin nahi duela. Eta nik gorde egin nahi dut, gorde. Non dut nik gordetzeko tokia bira, animalitxoa. Den da. Beste etxe hontan, akaso? Hemen behar gordetzeko. Sei ordutxo guztira. Bueno, 6 ordutxo gehi pikutara juntzitzen momentua, jokua. Baina, tira. Zazpi terdiak, ni deskantxua behar dut. Pitxin bat lokartzen hasia naiz. Ez dakit gero berriro egingo dudan gauean, baina hemendik rato batera afaldu ingo dut. Behintzat, Excel, barkatu, tirutururu, barkatu Excela, hor zineten, Excelente, Excelan zaineon, ezerk ez du balio hemen. Dakata. Excela. Xorro. Bideojoko derrena, Excela. Beno ba, aipatu bezala, Super Nintendorako Terranigma bakarrik falta da. Beharrezkoa zen. Printzipioz, 19 bat ordu izango omen dira, begiratu dut interneten eta 4 kapitulo dira, eta 3. hasi berri dut 6 ordutan. Aina haundiak baldin badira, ojo, 12 ordutan amaitzen ez badut. Dena nik uste 6 ordu baino gehiago izan direla, ez? Zenbat daramat oraintxe bertan?
2 ordu eta 40, gezurra. Gezurra. Ez nabil 6 ordu. 6 ordu baino gehiago izan dira. Ni ejem, ni ejom. Vale. Bira, Mega Drive-en Comic Zone gelditzen zait, Mega Drive ondo dago, ez dakit nire kaptura gailuan funtzionatzen duen, baina hor dabil. Game Boy Advance, orain Game Boy eta Game Boy Color hemen. Game Boyean orain jolastu dezaket ordenagailuan Game Boyera, ordun, ba begira, hauek ere igual ere ikusi al izango ditugu. Baina zalantza ditut zeren Perfect Dark eta Pokemon Pinball vibrazioa daukate. Mega Drive-a konponduta dago, Mega Drive-a ondo dago, ja da. Zurea, bide batez, zure lagunak zure Mega Drive-a konpondu zuen? Ala ez. Azkenean, ez dakit norri eman zenion, eta nirea ondo dijoa. Eta jolastuko da. Ez dakidana da, esan bezala, nire kapturadoran konektatu dezakedan Mega Drive-a, behiratu behar dut. Game Boya kapturatzeko hau erabiltzen dut. Nola ez naizela saiatu oraindik? Zure laguna. Nola izena du? Hau daukat. Erabili nuena... Hau. Erabili nuela Game Boy kamera konektatzeko. Katxarro hau. Eta honek hartzen dizkizu, Game Boyeko jokuak. Gauza da, Perfect Dark Game Boy Colorrekoa. Perfect Dark Game Boy Color. Kartutxoa horrelakoa da. Bai, eta hemen goian daukana, ez dakit, nire kursorea ez naiz kapturatzen ari, ez? Baina tira. Ikusten duzue, hemen, kartutxa handiagoa dela, goi kaldean zera bat jartzen zaio, pila bat jartzen zaio, eta Rumble dauka. Bai, emulatu egiten du. Baina hola nire Game Boy kamerako argazkiak eta ordenagailura pasa ditzazket, eta aurrekoan Lucky Luke eta Super Mario Land horrela jolastu nituen. Eta Game Boy kamera jarri nun zuzenekoan, aparatu horrekin. Bai Perfect Dark Game Boy Colorrekoak eta bai Pokemon Pinball Game Boy Colorrekoak zera daukate, Rumble Packa. Orduan, ez dakit zuzenekoan egingo ditudan edo esperientzia osoaz disfrutatu nahi dudan. Ikusiko da. Rumble Pack edo Rumble da vibrazioa, vibradore bat da, vibradorea, Game Boy Colorrekin ondo pasatzeko vibradorea. Vibragailua, vibrazionagailua, vibratxuria, vibrakzioa, vibra gajetxi. Pokemon Pinball hau, akaso bai, X vs. Ever bai, eta Boktai ere ezin dut egin. Edo bai, Boktai ezin dut, ez da ere. Boktai, the sun is in your hands. Boktaiek dauka, ikusten duzuenez, Boktai ere pixka da handiagoa da, eta goikaldean daukana da, argi detektore bat, baina eguzki argia detektatzen du. Eta eguzki argia, a ver, agertzen den, verificar que usted es un ser humano. Bai, eguzki argia haunditzen denean, hor behan ikusten duzuten barra hori ere eguzkiz betetzen da, eta botereak egiteko balio du. Kojimaren joku bada.
Perfect Dark Vibration. Eta noski, emulatzailean uste dut jarri daitekeela ze eguzki kantitate nahi duzun, baina ez da berdina. Gainera, ezin dio argia eman, zen ez da argiarekin. Detektatzen duena da UVA izpiak uste dut, edo UVB izpiak. Ez da argia berez, osea, linterna batekin ez da bil. Eguzki izpiak izan behar dute, raio suba edo ezaki zer. Kojimaren jokoa da, badu sekulako fumadak, porro erredurak baditu, porro erretzeak baditu, Kojimaren adelako. Nastuz bali manaiz. Boktai, Konami, producer, Hideo Kojima, hemen duzu, bai, Kojimaren... Kojimakada bat. Orduan, mahatxanak. Orduan, hiru hoiek jolastea, ez dakit. Ez dut uste zuzena egin dudanik. Eta horregatik gustatzen dizkit, hemen zuzena beti zerbait berria ikasten da. Nik ere gauza berriak ikaste dut. Grande ideo. Baina, bueno, X vs. Ever, Pokemon Pinball akaso, eta Fire Emblem, bai, zergatik ez. Dena den, hauek azkenekorako, nik uste. Azkenekorako, edo nere kabuz jungo naiz egiten, edo dena delakoa. PlayStation 3, Demon Souls, eta Splinter Cell Blacklist. Oiek dira datozenak. Urrengoa, Terranigma ondoren, bi hauek, Demon Souls lehenengo, eta Splinter Cell Blacklist bigarren, eta horrela PlayStation 3 itxiko dugu. Eta gero, auskalo, gero Nintendoko hauek gertatuko dira, eta segunda ze gogorekin nagon, edo ze, bata edo bestea. Xboxa bai, badaukat, baina pasatzeke jokorik ez denak pasata ditut. Guztia pasan ditun, gainera ditudan kenduta bat. Ez zitzaidan asko gustatu Death Rising edo horrelako zerbait. Death Rising zen, kazetari bat hipermerkatu batean harrapatuta zombiekin 60, bai. Depende gorputzak ze vibrazio mota eskatzen didan, hori da. Bai. Da, printzipioz hori, etorkizun motzean, Terranigmarekin jarraitu, ea datorren astean nola nabilen, akaso gaur gabean, ez dakit. Lost Odyssey badaukat, bai, baina Lost Odyssey zerrenda hontan zegoen, baina nik zuzenekoak egin aurretik pasa nuen. Zerrenda honen hasieran zegoen, Lost Odyssey. Ikusi nahi alduzuen, noiz pasa nuen? Ez dakit egongo den ikusteko. Guapo? Bai. Niretzako, bai, pues, JRPG oso ona, solidoa, oso ona, dena ondo. Dena 8, minimo, 8. Musika, minimo 8. Grafikoak 8. 8 igual 9, eta musika 9 ere bai. Jostagarritasuna 8. Historia 8. Igual 8,5. Dena 8,5. Igual hau ez da existitzen, ja, 8 beti. Edo 8,9. Igual hau ez da existitzen, ja da. Webgune hau itxi dute, eta horrekin nire komentario guztia galdu dira. Zergatik agertzen zait arabiarrez, bueno.
500 edo 1000 urte dauzkala. Ezagik zenbat urte dituen, bino bai, hilezkorra da. Protagonista hilezkorra da. Gainera, hiltzen baldin bada edo akatzen badute jokoan, hiru txanda mantentzen baduzu, berpiztu egiten da bera bakarrik. 3 txandara. Bueno, ba ez du ikusiko. Ez du ikusiko. Webgune hortara ez nahi sartzen, webgune hortan garai batean hor zeuden nire mini analisi txikiak eta hor noiz pasan itun jokotxo batzuk zerrenda hontako hasierakoak, baina, bueno, dirudienez ez du kargatzen. Eswar jolastu duzu. Ez, hori zein da. Goitik ikusita, ez da? Windows. Los juegos y las pelis que no tomen la... Hay juegos que podría ser también que fuera... Ixo. Osa, goitik ikusita eta akzioa baita, ez? Ja, ulertzen dut. Izan leike. Baina, esan bezala, zerrendatxoarekin jarraituko dugu, eta joko berriak pikutara ez gera konsumismo eroan, konsumismo zoroan eroriko. Lehenengo, latosoenaren bideoa jarrizu, bai. Ba, holaxe. Terra Enigma amaitu, eta gero Demon Souls eta Splinter Cell. Eta gero ja geldituko zaizkigu hauek. Odo Mega Drive-a konektatzeko gaitasuna baldin badaukat, ba hori. Windowsa zital, uste dut badakizula, baina nere kapturadorak Windowsekoa da. Eta ez daukat besterik egiterik. Así que... Baina tira, ez da, oza, Windows hortarako erabiltzen du bakarrik, bideojoko solteren batzuk eta kapturadora. Bestela, ez naiz Windowsen aritzen. Eta holaxe, hemen dago, jarraitzeko zera. Hirurehun eta hogeita hamazazpi ordu guztira gelditzen direnak. Erronka data, data aldatu nun. Aurtengo amaierarako 16 ordu sartu beharko nituzke astean. Pasatzeko baratxuri eta ura, hori da. Urrengoa, Terra Enigma ondoren, Demon Souls. PlayStation 3an Demon Souls. Eta urrengoa, Splinter Cell Blacklist. Oiek. Eta gero ja, ikusko da. A ber, ze gogo ditudan edo zer, igual Comic Zone, Mega Drive-a jartzen badut, motza delako, edo igual, GameCube-arekin hasi, edo auskalo. Ez dakit, segun nola nagon. Terra Enigma amaitu ondoren, Demon Souls, eta Splinter Cell Blacklist. Jornada erdi bat, berriz, segurazki, azkenean beti urte amaiera jartzen dut, eta gauza bat edo bestea ez dut amaitzen. Baina, bueno, gutxinaga, ozka txikiak komizone gitxurana du. Zeo zer jolastu dut, baina tira. Beti, zenbat urte dara matzat honekin 2017-tik, Zerrenda asko zaundiagoa zen. Eta, bueno, ozkadatxo, oraintxe bertan joko guztiak hemen daude. Ez dira asko gelditzen, eta, bueno,
16 ordu asteko hori zer da? Astean, 7 egun astean, 14, 2 ordu eta piko egunean zail dago. Zail dago. Orain udaran, ba, igual jolasteko aukera gehiago dut. Baina... Tira. Gero urtean zehar, ba, gauza asko egiten ditut, entrenamendua, dantza, esentzia eskatu lanean, eta benga, orduan bai. Lanean esentzia eskatzen badut, amaitzen dut behingoagatik. Ta hori, saiatu beharko naiz, dakit. Nire rutinan txokotxo bat sartzen, ez dakit gauetan, edo horrelako zerbait. Lan egin, entrenatu, zuzeneko pixkat, baina hor nonbait, afariak eta bazkariak sartu beharko ditut, otorduak prestatzeak sartu beharko ditut, hori da zaiena, niretzat. Baina, behintzat nire egin ditudan mudantza guztiak, neriak eta besteenak amaitu dira. Nik ere, ba, bueno, dantzan denbora gutxiago igaroko dut oraintxe bertan, ze azkeneko urte hauetan denera apuntatu naiz. 23 urteko bat izango banintz bezala, 23 urte izango banitu bezala, eta pixkat saturatu egin naiz. Azkenean, 2 asteburuero, udar arte, 2 asteburuero atzak dantzatzera orain, dena excelagatik. 2 asteburuero zerbait bagen neukan, eta ni denera apuntatu naiz, eta egin naiz. Orduan, ba, gauzatxo berriak egiteko ordua iritsi da, eta aktuazio gutxiagotara jungo naiz, eta ensaio gutxiagotara horregatik. Baina beno, hori da dena, oraingoan galderarik, honen inguruan, Excelen inguruan edo, gustatuko litzaidake, errutina pixka bat hartzen baldin badut, agian aukera dago, errutina pixka batekin agian aukera dago. Urte amaiera hontan amaitzeko, baina tira, ia urtero esaten dut berdina eta hemen gaude. Lehenengo 6 hilabetetan, urte hontako lehenengo 6 hilabetetan, ia ez dut ezer jolastu. Así que... ganbate. Eta orain bai, listo, galderarik ez baldin badago, jup. Urrengor arte, eskerrik asko hemendi pasatzeagatik, eta ganbate, ate, atxez. Eta hori, eskerrik asko, ondo izan, urrengor arte, muxo honitz, eta ondo lo egin. Aio...